te voy a leer esta parte que dice así, ¿eh? No era eso, dijo Carlos tomándola de la cintura, ayudándola a subir el resto de la escalera. Sería peligroso que tú manejaras más información. ¿Y por qué? ¿No estamos metidos los dos en lo mismo? Seguro, afirmó Carlos, y a ella le encantó compartir ese los dos, ese nosotros, que él reafirmaba como peligrosa complicidad. ¿Quieres que te cuente algo de lo que te puedo contar? Porque es injusto que habiéndonos ayudado sepas tan poco. Mira, siéntate, conversemos. Yo no me llamo Carlos. Ya lo sé, dijo ella, sacando el carnet de identidad que había guardado días atrás. ¿Dónde lo encontraste? Estaba súper urgido. No te preocupes, lo encontré debajo de ese asiento y ni siquiera he mirado el nombre. ¿Quieres mirarlo ahora? ¿O quieres que yo te lo diga? Aunque yo prefiero por seguridad que me conozcas por Carlos, que es mi chapa. ¿Y qué es eso de chapa? Algo así como un apodo, un seudónimo. Cuando yo hacía show travesti usaba seudónimo. Nombre de fantasía, le dicen los colas. ¿Y cuál era tu nombre de travesti? ¿Y por qué te lo voy a decir si tú no me dices el tuyo? Bai, gainera interesgarria iruditzen zait esan dezun hontan, esan dezun bezala diktadura kontestu baten kokatzen da, eta uste dut oso nabarmena dela hor disidentziatzat hartzen dian disidentzia horiek, baina disidentziatzat hartzen ez dian disidentzia horiek ere oso ondoride realak dituztela, osea ez da jolas bat izatela loka del frente Pinocheten Txilen, ez? Eta uste dut hori ere oso... Eta etzan izan Lemebelentzat, Lemebel bezalako disidente bat izatea bere zeran, ez? Uste bere kontestuan, eta uste hablo por mi diferentzian ere hitz egiten duanean, ez? Adibidez, bere gizontasuna nun ikasi zuan, ez? Eta hor ere badago, ez? Gorputzaren ikasketa hori, eta ez dakit, baitere Local Frentek, iruditzen interesgarria baitere esan dezuna travestiaren nola perzibitzen den travestismoa liburuan eta ez, nik adibidez interpretatzen hona esan la loka hori dela nola baitere marika ez maskulinoei emate zitzaien izendapen baina aldi berean, oso zabala, baina aldi berean ez, hartzen dutena, etortzen zitzaien baitere Vampiro de la Colonia Roma liburuan daude las locas, eta ez, osea, como izendapen desberdinak daudela, eta, bueno, hori porti pixkat ez dago galderarik hemen, baina... Eta travestismoarena gainera, gero, duela gutxi, atera dugun liburuan helenek eta biok ere aipatzen da matiz hori ez, bai Txilen, Argentinan, Uruguayen eta erabiltzen dela travestismoa edo travestia beste termino batzuen baitan, eta ere, hitz behintzat ideia kolonial eta transulerkeraren modu oso esentzialista horren kontra, ideia kolonial baten kontrako proposamen bezala. Orduan hori aipatzea ez unibertsalitzatzeko berriz ere, batean txuriok orain travesti hitza ez, bai. Niretzako, klaro, travestiaren ideia guzti hori, nire hasieran sortzen zitzaidan, Frantzisen adibidez, horeretan poliziak Frantziz hil zuen momentu hartatik, ez hartatik nioa indik nintzen jaio, baina hori irakurtzearen ondoren, pixka travestismoa zer zen, travestia zer ulertzen zen, gauean, modu hola klandestinoan, eta gainera pixkat erotikoan bakarrik izango balitz bezala, mozorratzen zen kasi gizon bezala, eta pixkat Frantzisen imaginari hortatik, hortik pixkat indagatzen, eta gero bai Venenok eta Novak garai hortan dedek, nora beritzen zuten, de tu travesti, y las travestis, eta oso ideia guapa iruditu zitzaidan, ulertzeko gizon eta emakumeetatik ateratzeko praktika moduan, eta ez oso modu esentzialistan berriz ere sexua. Eta justo gero ondoren irakurrita Tengo miedo torero eta Lemebelen proposamen guztia, eta berriz diotez, como izkera hola superakademizista batetik, baizik eta inkluso hori performatikoago batetik, esan ze ondo, como se me cierra el círculo momenturen batean, askotan igual pentsatzen dituen gauza batzuk ikustearena egunerokotasuneko praktikara nola eramaten diren.
Labarren proiektuan sartu aurretik azken galdera bat egingo dizut. Eta da, aipatu bezulako Helene Lopetegirekin atredezun liburua, garen piztiaz beste. Edo neto zan. Ez, baina justo batzutan hori dago niretzako guai ere bai elkartzketetan pixkat fluian. Aurrekoan egon nintzen, inzisoa, baina egon nintzen eragon baten etxean, da zeukaten pegatina bat frigorifikoa zela Fluires de Burgueses. Eta esango nuke pixkat ados nagola. Baina, tienes que poder permitirte fluir zentzurtan, baina gustatzen zait elkarrizketek bere bideari jarraitzea. Orduan, liburu horretan, horren ari nizuna galdetu zen, batetik aipatu bezu Pedro Lemebel liburuz egin ditzuan lehenengo galderan aipatu bezu militantzia, lehen zure militantzia kidea da, eta ezker eta sexu disidentziaren kontu horri buruz hitz egin dugu, eta nahi zuen galdetu pixka bat zuretzako nola uztartzen den hau guztia zure militantziarekin, ez? Gazte mugimendutik zatoz, orain gehiago zaude mugimendu queer transmariboioan, pixkat hori nola uztartzen da, baitere orain, nesta geroago sartuko gana, baina musikarekin. Eta... Da gauza, saiatu naizela pentsatzen, modu razionalo batean, eta oraindik ez dakidana erantzuten horren modu koherentea, esango nuke. Hori aurrekoan ere esaten dugu, de repente Jana Montada, Lagar, Iñi, hasieran pixkat, sortu itzaidanean musikaren ideia izan gabe niola grandilokuentea, porque oraindik erreferentzialtasun txiki bat daukadan pertsona bat izanik, baina beldur hori ematen zaidan, de repente jendeak pentsatuko zuen, que pesada, batean ekintzailetza edo militantzia publikoago bat, orain de repente musikatik berriz Inetxe Zarreta naiz eta egiten dute liburu bat onena, como... zerbait, me estaba generando zerbait, beldur batetik, izango naiz de repente oso kaparatzailea gauza batzuetan. Orduan, denbora guztian etortzen ditzaidan burura Samantha Hudson adibidez guzti horretan, ez? Osea, niretzate bai izan da bere figura, importantea, performanza, ekintzailetza, aktivismo, militantzia politikoa beste kontestu batzuetan. Hori bai izan da importantea, beldur hori gainera juntzitzaidan oso azkar, hasieran zen en plan, nondik erakurreko nauten, baina gero juntzitzaidan, eta ez dut oraindik pentsatu oso modu koherentean. Justo aurrekoan ere, Samantha Hudson entzuten esaten zuen, berak sentitzen zuela momentu baten despertsonifikazio bat gertatzen ari zitzaiola. Egotearren kontestu ezberdinetan, publikotasuna suportatzen duten espazio ezberdinetan egoten. Duela gutxi entzun nion aurreko astean, orduan oraindik ezakit egiten hausnarketa bat bai, ondorio bat horrekin, baina me resonó bastante despertsonifikazioaren, esan nun, ai ama, atenditu honi. Izanik ni figura erreferentziatasunaldetik txikia, para nada onbitasune horretatik. Baina horrela eman da, más que igual, koherentzia bat eman, izan da denborak, momentuak eman dion koherentzia bat, hau da. Batean, nik egin nahi nuen musika, asko gustatu izan zait beti musika bat entzutea, euskeratik entzun nahi nuen eta egin nahi nuen musika bat, hau beste batzutan ere esan dut, ez da erabaki konsiente bat izan, nun de repente gorputza jarri behar da musikan ere bai transfeminismotik, ez zen hori izan lehenengo bilbidea, bizik eta musika bat euskeratik egin nahi nuela, eta musika gustatzen zaidala eta nahi duela egin musika, ez? Eta gero justo jaio zen liburuaren aukera. Eta orduan, momentua horrela zen, momentuan ikusten unbiak egiteko aukera hori, eta jazta. Eta koherentzia auki dezakete igual. Pixkat leheno aipatzen genuen hausnarketa hortatik ideia gorputza, ez? Eta batean liburu baten bitartez nik jartzen dut ideia, eta musikaren bitartez bakarren nik jartzen dut gorputza, eta desvinkulatuta daude, eta gorputzaren esan nahiak baldin badira artean bitartez orduan desvinkulatzen da, zen bakarrik ez da horrelako kultura
kultura ekarpen ambiguago bat, eta bestea ez jartzet ideia. Hortik hautsi ezake. Orduan, ez daukat oraindik fondorio bat honekin, baina bada zerbait zerpentsa eman didan egia esan. Ez dut iruditzen bat ere danik ideiari gabeko proposamen bat, ez? Labarrena. Claro, totalmente. Eskerrik asko. Baina orain esan dezunean, justu ere hori ez, hartzitekela horrela, eta zainuan, ez da, nipa. Bai, nola, esan dezu gogoazen eukalako, baina niri harrapatu nindun guztiz harritu nintzen, ezagutzen, elkarra ezagutzen dugu eta oso antzeko zirkuituan ibiltzen gera, baina kantua aterazen arte ez nintzen enteratu eta asko guztu dutzaidan. Gorputz poliedrikoenen batan volumen amorfoak erregutzen dute maitasun neoklasiko esklusiboa. Aldi berar ez nintzen harritu, igual bai konparetitu dugu musikartzailearen espazioa. Eta hori oso azkar izan zen lehenengo singela, esango nuke ez, eta hori atera zen un epe txiki bat. Hori da. Eta, bueno, ze moduz junda, ze moduz zaude horrekin. Ba, izan zen, gogoa nuelako eta jazta. Eta ez da igual horren epiko horrela izatea, baina izan zen, nahi nuen, niretzako hiltzatuta gelditu ditzaidan beste gauza bat izan zen 2016ko trap estena ditu zitzaion hori. Bai. Osea, hiltzatuta gelditu zitzaidan eta aldaratu zian, ez dakit, nire izatea bera, en cuanto a, karo, bapatean, militantzia kontestu batzuetan egon, eta ez, musika konkretu bat entzuten egon denbora guztian, nik banekin, eta errespetuz eta aitortza osoz, baina niri musika hori ez zitzaidala guztiz gustatzen. Bai. Ez, 2015, 2016, 2014, hortxe, Euskal Herria musika. Eta bapatean, ikustea beste musika hori goatzen naiz gainera, Somada Mantinaren lehenengo bideoklip hori izan zen, niretzat klabetako bat. Te necesito tanto, yo quería un hombre bueno y me encontré con el diablo. Se hacía el santo, porque a mí, Dios mío, si yo soy un encanto. Eta gero hor, Miss Nina, Bea Pelea, Lazoui, bai, antxe, bez, Batrial agertzen da horren momentu baten, gainera guatzen naiz, Batrial, justo lagun baten ezaguna zela, eta egin zur bakarri lehenengo bideoklipa Birrianaren bertsio batena, eta hor ezagutu nuen, gero, deriba kolonialistago bat hartu du Batrialek, baina, garai hortan, niretzako izan ziren klabes, eta huaz zurekin beste kontestu batzuetan hitz egin ezan dut, eta Lapurgang, eta John Beef, eta guzti horiek Cecilio G garai hortan, eta justen zigun nola juntzian gainera, hau pixkatan nire Imperio Romanoek, kalen nola juntzan gainera Cecilio G-nen bila, eta hau izan zen niretzat, como deskubrimendu oso handi bat. Eta orduan, de repente, nire bizitzaren nintzen bentsatzen, zer da gauza bat oain motibatzen nahuena, enuen, eta hau igual, barkatu, pixkat flipatu izan diteke, baina enuen de repente hasi nahi, gero liburuarena sortu dela, baina zerbait idazten, edo zerbait ikasten, edo enuen intzidentzia politikoa hortik egin nahi gehiago, de repente, eta esan nuen, musikaren jarreko naiz, eta Pelaxekin izan nuen aukera lehenengo epe hori sortzeko, zalantza deitzen dena, berriz ere artikulazio perfecto, diskurtsibo bat, justifikatzeko nire beldur guztiak, eta horren zalantza deitzen da, como densidade hori. Logikoa da, ez zigortzen nire buru horregatik densidadeak batzutan salbatu egiten gaitu eta bultzatzen gaitu beste toki batzutara saltu egitea. Eta hori, nik ez daukat adibidez jakintza musikal teorikorik, ez dut musika ikasi, inoiz, oain pianoa ikasten hasi naiz, baina hola aspirazio gehiagirik gabe, baizik eta jakintza konkretu batzuk
behintzat hori indagatzeko. Bai. Eta hortik hasi zen, osea, bai izan zen guztiz piztinazo bat. Teknika askorik gabe, teoria askorik gabe, musikalari dagokionean, eta Pelaxekin, eta gainera nik egin nahi nuen musika bat, baina ordenagailurik gabe, modu analogikoan gainera, Pelaxen garajean. Osea, como, ez? Kurt Cobainen. No, de repente, grunge travestia, ez da? Grunge travestia. Bai, eta gainera nuen garage, bai, eta garage gainera nuen egin nahi, osea, batean ematen du, ez dela egiten garage horren apologia bat, nuenean musika hori egin nahi. Orduan bai, izan zen, modu organikoago batean, maske antolatu batean, bai. Bueno, horten atera duzu beste epe bat, Bitxiloreak txerriei, diskazo bat esan izan duten bezala, berriro esango dut. Baina hortan sartu horretik, gogoratzen ez, hori atera zen unean oso azkar, ni gogoratzen ez zentzun nuela kanpoan. Maiatzen egolakon bat zen, ez dakit, nik uste kanpora jo nintzen? Bai, nik uste baietz. Bai, izango zen hau, 2024ko apiria bukara maiatza, hori da, bai, hori zen. Eta ni kanpora jo nintzen, gogoratzen ez, azte buru pasa, eta ikusi nuen bideoa eta kantua eta hola. Nire burua da arkitektura artifizialaren lehen bilkura individuala, orbain materialak sortzen dituelako jarraian gran eskala. Eta idatzen izun, esateko gara gustatu ditzaidala, eta gogoratzen naiz, hori galetu nizun, joko duzu jendaurrean da hola, orain ari zeran eta hemen jotzen, baina hor momentuan esan zenean, bueno, ikusiko zenula, horrele kantu bat zen euka, normala da. Edo bi, ez dakit puntu hortan zen bat zeuden argitaratuta. Nola izan da prozesu hori, gaina Zaldibarren gaude eta justen dela gutxo jo dezu hemen, orduan, nola izan da prozesu hori pixka bat iristeko baitere Saxarekin eta fulanarekin lan egitera, eta, hori dena. Hori da, hasieran ateran nitunean, 3 abesti bakarrik nituen, gero laugarren bat ateran un single bezala Pirueta Mortala. Banekin nahi nuela zerbait performatikoagoa egin eszenatoki gainean. Eta gero gainera, performance hori indartu nahi nuela eta desbinkulatu pixkan nire ahotsetik. Hau ez da izan berriz ere erabaki bat super artikulatua edo andamiaje bat egin dio dana, baizik eta nire ahotsa zen nire fuertea, argi dago. Ez dute bereziki ondo kantatzen. Eta orduan nahi nuen musikari, kasu honetan, beste elementu batzuk txertatu nun musika proposamen hori desbinkulatuko zen nire ahotsetik. Eta orduan eman zerbait performatikoagoa izango zena. Orduan, batu nintzen Saxarekin, Saxago Silvestre. Enkanta izen laguna ginela gainera aurretik. Eta orduan egin genuen oso rekorrido polita pentsatzearena zein izango zen estenografia, zein zen narratiba. Lotu ere bai nire letrak momentu vitalekin, pixkate hori, eta gero fulanarekin batera fulanak pistak jartzen eta tunea eta. Eta gero guzti hau pentsatzen, esaten nun, egitearena proposamen performatikoagoak eszenatoki gainean, uste antifascismoa direla, eta horren garatuko ideia. Titularrak ematen, no? El engagement. Nik uste titular moduan jarri zakegula bideoan, ez? Bai, el engagement, bai. Justo hau, batean nintzen ikusten, berriz ere, gertatzen ari zela, 2016ko trap estena hortatik desbinkulatuta, buelta bat musikaren perspektiba akademizistenari. Zela berriz banda, berriz musika zuzenean, berriz musikariak eszenatoki gainean. Eta aitortza guztia horri, musika jakintza batetik egiten da, musikan instrumentu batzuk daude, eta badago jende bat, dakien apila bat, eta
ze ondo instrumentu guzti horien presentzia eta hortik ematea, como musikaren genealogia benetan ez da kritika bat instrumentuari berari, bai? Baina bai, igual, egin zitekela konparazioa Clean Lookaren teoria ez dakite entzun dezuen inoiz, ez? Pues bizkate, konservadurismoa, reakzionarismoa, antifeminismoa, ideia edo olatu fascistak gertatzen diren horretan nola derrepentez konservadurismo bat gertatzen da ere bai, ez? Lux kasu, berrez nola bapatean estetika diren Beixa eta Clean Looka, pixkat Nikoren Clean Looka dauka baian urtez beste gauza bat dela. Clean Looka hau ez, dibaldi parret beste gauza bat da Clean Looka hau ez. Justo ni horren izan irakurtzen liburu bat eta aipatzen du gehiago Clean Looka baino gehiago Norm Korea. Norm Korearen evoluzio guztia eta gehi esan ez gara sartuko orain, baina bai ere lotzen du horrekin. Eta Beixa eta orduan derrepente eszenatokietara buelta, eszenatokietako performanza zen, eszenatoki guztietan daude performantzak, dena da performantza eta dena da performatikoa, ez? Orduan, eszenatoki gaineko hori, performance hori, zela berriz ere, instrumentuetara buelta eta berriz diot, ez da kritika evidentemente musika jakintza hori daukatenei eta instrumentuari, baina bai zela modu batean musikaren clean look batera buelta. Desbinkulatzen zena, trap eszena hortako ikuspegi ez, klase ikuspegiari ere bai, eta batean, danak, jende pila bat, berriz, instrumentu hortara buelta. Tarun, badago faktore bat dena, nik ezakit jotzen eta horren beste ezin dut egin, hori ere bada. Baina horregatik diot proposamen antifascista bezala edo Clean Lookaren kontrako proposamen bezala eszenatokiaren performatibitatea izatea ez horren beste akademizista musikaren ikuspegitik. Eta igual bat batean orain rajatuko naute hau esateagatik. Hori zakit, nik ez. Baina, bai, ez ulertzi zuan azkenean da ere, hasi zanean instrumentuena eta esaten azkenean arazoa ez da norbaiten proposamena baldin bada instrumentuekin oso ondo, arazoa da hartzea hori baliozkotzat eta bestea ez. Eta gainera aldi beran egin daitezke ez, justo komentatu genuen zuez zinelago, baina Juizi Beiren kontzertuan, adibidez, Donostiako kontzertuan, zeukan bateria bat adibidez, eta berak kantatze zuan, eta esan sartu egiteken eretzako estena batzutan eta asko edaten du trapeko estena batzutik, eta aldi berean baduzka baitere beste gauza batzuk, eta interesgarra izan daiteke proposamen hori, interesgarra izan daiteke zure proposamena, eta interesgarra izan daiteke Garazi Navasen proposamena akordeoiarekin ez dakit nola esan, ez? Baina kontrakotzat jotzea eta bata baliozkotzat eta bestea ez da kasualidadea justo garai baten batean berriro reforzatzea asako hori da. Hori da. Bai, eskertzen dizut horrela jaso izana denele, porque bestela baten flipatu bat daramadana super gutxi eta gainera ez dakidan instrumenturi jotzen naiz eta guain pianoa ikasten hasi naizen, benetan ez dela kritika zehatz bat norbaiti eta benetan da aitortza guztia jakintza musikal horri eta ez desvinkulatu nahi musika jakintza hortatik eta desvinkulatu instrumentua bera, baizik eta momentu konkretuetan situatuak diren heinean instrumentuaren egin daitekin irakurketa hori, osea, benetan ez ulertzea inork derrepente kritika konkretu bat norbaiti, gainera justo duela gutxago nintzen nola intziarte ikusten Antxoko Elizan eta nire pertsona alfabetakoa da euskal estenan behintzaten musikari dagokionean eta, bueno, zen instrumentuaren presentzia zen impresionantez, baina egia da uste berak egiten duenean beste zenai baduela. Bai, erabat. Eta gero uste oso ados nago baitere dala argudio mota bat erabilidana asko Lazouiren, pixkat kontra, eta esan dezu, bueno, beste proposamen bada, beste jolas bat da proposatzen eta ja jolas horren zilegitasuna zalantzan jartzea, geraltzizu ez gustatu edo gauza asko aldituz esan, baina hori niri oso problematikoa irutza eta oso susmagarria eta oso fascista esan, bai.